Ikastetxeko mezuak telefonoan izateko, telefonoan hau egin behar dugu. Ireki ezarpenak. Klikatu kontuak gainean. Eta berriro kontuak hautatu. Gehitu behar dugu kontu bat. Eskolako kontua Googleko kontua denez, klikatu Google. Eta orain, gehitu eskolako kontua. Hau da, zure izena, puntu abizena, abildua, gehi eskolako domenioa. Guk benetazko kasu bat egiteko, txertatuko dut laneko kontua. Hurrengoa klikatu, idatzi pasaitza, klikatu hurrengoa, eta baimenak onartu behar dituzue. Behin onartuta, instalatuta dago, eta eskolako mezuak ikusteko, ireki Gmaileko aplikazioa, eta goiko izkinean 3 marra daude. Hor, klikatzen baduzu, irekitzen dira telefonoan dituzun kontu guztiak. Azkena adibidez, da lanekoa. Gainean klikatzen badut, hor daude eskolako, edo kasu honetan, nire laneko mezu guztiak. Orain, adibidez, telefonora ailegatzeko Driveko eta Gmaileko abizuak, klikatu ezarpenetan, odeia eta kontuak, berriro kontuak, klikatu Googleen gainean, eta hautatu nahi duzun kontua. Eta orain bai, adibidez, sinkronizatu aplikazioen datuak, edo desinkronizatu Google Fitekoa. Hori bai, sinkronizatu behar dituzu Drive, Gmail eta kalendar. Eskerrik asko, agur!